Gaur azalduko dizuet gure musika lenguaiaren azken zatia, tempo izenekoa, tempo, errepikapen keinuak eta ñabardurak. Badakizuen nola sartu, ezta? Klikatzen baldin baduguen Javi Musika, sartzen bagara Javi Musika, horrela idatzita, irekitzen zaigu bloga. Hemen musika lenguaian klikatzen baldin badugu, irekitzen zaigu hau, klikatzen baldin badugu irudian, irekitzen zaigu, irekitzen zaigu hau, bai? Eta gaur dagokigu tempoa, ñabardurak eta errepikapen keinuak eta ñabardurak azaltzea. Gaur dagokigu hau. Tempo edo abiadura. Musikariok esaten diogu tempo, bai? Musikaren abiadurari, bai? Orduan, musikan eraman behar dugun abiadura edo tempo italierazko hitz batzuekin adierazten da, bai? Pentagramaren gainean jartzen dira lan musikalaren hasieran, adibidez. Hemen jartzen du adagio. Adagio da italieraz idatzitako hitz bat. Eta adierazten digu musikaren abiadura. Erritmoan jorratzen genuenean, esaten genuen erritmoa dela, pultsoak eta azentuak nahasten dituena, eta, bai? Orduan, pulsazioaren abiadura, bai? Da erritmoa, da tempoa, bai? Izan daiteke azkarragoa edo motelagoa, bai? Abiadura hori adierazteko erabiltzen dugu tempo hitza, bai? Eta adierazten dugu abiadura hori hitz hauen bidez, bai? Largo esan nahi du, bai? Hemen jarriko balu, hemen adagio jarri ordez jarriko balu largo, izango litzateke oso astiro. Lento jarriko balu, oso astiro. Adagio, astiro. Andante, ez azkar, ez da astiro ere. Alegro, azkar. Bibo edo bibatze, oso azkar. Presto, oso azkar, bai? Abiadura zehatzago adierazteko metronomoa erabiltzen da, bai? Hau da metronomo bat, bai? Honek abiadura zehatz bat adierazten digu, minutuko kolpeak erabiliz. Hau da, hemen jartzen du beltzik, berdin, 100. Minutu bakoitzean 100 kolpe, bai, sartzen ditu metronomoak, bai? Hori izango litzateke abiadura. Jartzen da nota irudi bat erreferentzia hartuta, bai? Kasu honetan beltza, bai? Hurrengo adibidean jartzen du metronomoa 100era jarri behar dugula eta kolpe bakoitzean beltz edo bere baliokidea sartu behar dugula. Imagina ezazue, hau erabiltzen zen lehen, bai? Orain, badaude aplikazioak, bai? Mugikorrerako aplikazioak edo nabigatzaile baterako. Jartzen baldin badugu hemen Googleen metronomoa, jartzen baldin badugu metronomoa, agertzen zaigu hemen metronomoa. Klikatzen badugu eta hasten da, bai? Igotzen baldin badugu, abiadura. Azkarrago. Jaisten baldin badugu. Eta zer esan nahi du honek? 53 golpes por minuto, bai? Hori da, adierazten dena, bale? Hori metronomoa eta tempoari buruz. Orain, errepikapen keinuak. Erabiltzen dira partituren irakurketa errasteko eta laburtzeko. Errepikapen keinu batzuk daude. Hurrengoak dira erabilenak, bai? Orduan, musikan askotan errepikatzen dira zatiak, bai? Dena jarraian idatziko bagenu, partiturak izango lirateke oso luzeak, bai? Hori laburtzeko edo leku txikiago batean idazteko erabiltzen ditugu errepikapen keinuak, bai? Errepikapen keinurik simplena edo errazena da marra bikoitza 2 puntuekin. Bai?
hemen, adibidez, marra bikoitza 2 puntuekin. Zer esan nahi du? Pues errepikatu behar dugula hasieratik. Kasu honetan, hemen dago, bai? Marra bikoitza 2 puntuekin, eta honek adierazten digu errepikatzen dugu berriro hemendik, bai? Bai? Hasten gara, joango ginateke honaino, eta bai, berriro egingo genuke. Bigarren kasuan, hasiko ginateke, marra bikoitza atzera begirantz, orduan, hasieratik berriro egin beharko genuke, bai? Dakapo hitza, dakapo italieraz dago idatzita, dakapo al principio, bai? Hasierara. Orduan, adierazpen honek adierazten digu hasieratik jo behar dugula edo abestu behar dugula, bai? Eta bukaeraino errepikatu behar dugula edo fin hitza agertzen den arte, bai? Kasu honetan, hemendik hasierara eta bukatzen dugu berriro bukaeran. Baina arruntena da hau, dakapo al fine. Hemendik hasierara eta iristen garenean finera hemen bukatzen dugu, bai? Ibilbidea izango litzateke 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, bai? Deia, keinu da ese hau, bai? Keinu honek adierazten digu errepikatu behar dugula keinua agertzen denetik fin jartzen dueneraino, bai? Dakapok esan nahi du hasierara. Keinu honek, deia, bai, esaten digu al ese eta fine, bai? Orduan, hemendik esera eta gero bukatzen dugu hemen. Orduan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 3, 4, 5 eta bukatzen dugu, bale? Lehenengo eta bigarren aldiak, hau da oso simplea, baina askotan nahasten zarete hemen, galtzen zarete, ez dakiz gertatzen den, eta pues, ez dugu egiten ondo, bai? Erabiltzen da, marra bikoitza puntudunarekin batera, bai? Zati bat konpas desberdin batzuekin bukaeran errepikatzeko balio du. Lehenengo zatia jotzen da lehenengo aldian eta bigarren zatia jotzen da bigarren aldian. Hau da, errepikatzen dugunean. Zer esan nahi du honek? A ber, azalduko dugu horrela oso azkar. Hemen agertzen da marra bikoitza puntudona eta hemen agertzen da kasilla bat, bai? Bat jartzen dena, bai? Lehenengoan. Orduan, egin behar dugu honaino eta hemendik errepikatzen dugu hau, bai? Kasu honetan bezala. Hemendik ona. Baina, kasilla hau edo zatitxo hau bakarrik egiten dugu lehenengo aldian, bai? Errepikatzen dugunean, bai, egin dugu 1, 2, 3, 4, errepikatzen dut 2, 3, hau ez dugu egiten bigarren aldian. Zer egiten dugu bigarren aldian? Bigarren aldikoa, orduan, hau, bai? Orduan, hemendik jauzi bat eman behar dugu eta honaino pasatu behar dugu, bai? Nahiko simplea da, baina batez ere kasu honetan korapilatzen zarete. Ez dakizue jarratzen. A ber, dena jarraian ez da inoiz jotzen, bai? Ez inoiz da jotzen. Edo ez da inoiz abesten, bale? Hemendik ona, honaino iristean, jauzi bat ematen dugu, hau ez dugu egiten bigarren aldian, egiten dugu hau bigarrenean. Beste modu batean esan da. Hau egiten da lehenengo aldian, eta hau egiten da bigarrenean. Hau da lehenengokoa eta hau da bigarrenekoa, bai? Jarraian inoiz. Lehenengoa eta bigarrena jarraian inoiz ez dira jotzen. Bueno, ñabardurak. Musikan ñabardurak jartzen dira notak esaldi edo zati baten intentsitatea adierazteko, hau da volumena adierazteko, bai? Badakizue, soinuak dauzkala 4 ezaugarri. Altuera, iraupena, intentsitatea eta timbrea. Intentsitatea adierazteko, hau da, forteago edo suabeago edo ahulago edo indartsuago jotzeko edo egiteko erabiltzen ditugun ñabardurak, bai? Ñabarduren segidak lanaren dinamika osatzen du. Hau da, partitura batean zehar, bai? Ñabardura asko ager daitezke, bai? Ñabardura horren kopurua horri esaten zaio dinamika, bai? Bueno, 8 ñabardurak gutxienez daude
oso soinu ahul hasita oso soinu ozen arte, bai? Ñabardurak adierazteko erabiltzen dira italierazko hitzak, bai? Tempoan gertatzen zen bezala. Pentagramaren azpian kokatzen dira eta laburbilduta. Jartzen baldin badugu, PP esan nahi du pianissimo eta esan nahi du oso ahul, bai? Hau da italieraz, bai? P esan nahi du piano, bai? Eta esan nahi du ahul, suave, bai? MP mezzo piano eta esan nahi du ahul. MF mezzo forte eta esan nahi du erdiozen. Ez da oso ahul, ez oso indartzu, bai? Volumen erdian, adibidez, imaginazue, irratia daukazuela volumenarekin eta PP pianissimo bat izango litzateke jartzen dugu batean, bai? Piano, imaginazue, bi eta erdi, gutxi gora bera. Mezzo piano, pues lau. Mezzo forte, pues bost edo sei, edo forte, saspi edo sortzi, eta fortissimo oso zen, bai? A tope, bale? Toperaino. Orduan, honek adierazten du gero eta indartsuago, bai? Oso suave, oso ahul, erdi ozen, eta oso ozen, bai? Bueno, horiek dira egonkorrak, bai? Jartzen baldin badu piano, dena jo behar dut piano. Forte, dena jo behar dut forte. Baina, batzuetan, intentsitatea pixkanaka aldatu behar dugu, bai? Gero eta ozenago, gero eta ahulago. Horretarako erabiltzen ditugu edo hitz batzuk, edo lerro batzuk, edo grafiko batzuk, bai? Hitzak. Kresk esan nahi du, da, laburbilduta, ez da? Kresk. Esan nahi du crescendo, bai? Aziz, esan nahi du, gero eta ozenago, bai? Crescendo, gero eta ozenago, hau da, volumena igotzen dugu, bai? Igotzen. Edo diminuendo, dim dago laburbilduta, eta diminuendo, esan nahi du, gero eta suabeago, gero eta ahulago, bai? Dekresk da dim gutxi gora bera, eta esan nahi du decrescendo, edo gutxitu, bai? Gero eta ahulago, bai? Decrescendo, gutxitu, gutxiago erabiltzen da. Gehien erabiltzen dena da diminuendo, bale? Eta gero, falta zaizkigu ja bukatzeko erreguladoreak, bai? Bueno, erreguladoreek ere intentsitate aldakorra adierazten dute. Honek, zer esan nahi du? Pues hemen gainean dauden notak suabeagoak dira hemen idatzitakoak baino, bai? Honek adierazten du gero eta ozenago, egin behar dugula, bai? Eta honek adierazten du gero eta ahulago egin behar dugula, bai? Bueno, eta hau izan da gure musika lenguaiaren gaia 6 ataletan banatuta, bai? Bueno, espero dut zuen gustokoa izana eta beste aukera batera arte, bai? Gero arte, ondo izan.